Eta Ruben Eusten. Atzera goñi. Arriba en Barruan. Goñi. La burguera que se dio. Mi moldato da alere. Erama Fernando. Tengo Echea. Eutxi Zubiriarra. Eta kendu. Ruben. Ezker sota mano bajo Ana, el Bikain. Ego, ego, sin postura, de más decido. Mostu. Eutxi oinaze, ongi. Benetako partida ikusten ari. Ba, ba, oso biziko gauta, ritmo ikeragarri, tanto gogorrak, onak. Lauek asko jokatzen, partidu asko gustatzen, aizetak. Fontoia dena beteta, nik uste gaur pelotaz aseta jugala, etorrien pelotaz aleketxea eta etxetik uste nahi dienak gai. Aurreneko partidu oso nahi zamaiz da. Rubenek eraman hori ere, Irujo, Bengoetxeak apur bat ireki. Eskun sotan hau bizi leitzarrak, eutxi goinik. Beloki, tanto gorra. Atzera Irujo, Rubenen biladoa. Eraman burlatarrak. Goñi. Gora. Eta Ruben Egazkirrean gehi egi arrotu du. Lauro geita bost pilotak ala azken tanto honetan. Denera 600 eta lauro geita iru. Eta berriz ere. Aultira joan da zuzen zuzenean Ruben Beloki. Amazortzi eta amasei, lehengo astean, iru joketagoinik, Mendizabal lehertu zuten, Oier Mendizabal, eta Ruben Beloki ere, lehertzeko askorik falta ez duela dagoela ematen du. Hemen txegitu zuen, lehen aipatu dugun datu hori, beste adierazale bada, 600 eta lauro geita iru pilotaka da denera, iru jokeunda lauro geita amar, Bengoetxeak baino, hogeita amazazpi pilotaka da gehiago. Eta atzelarietan Belokik 148, Goñik baino, eta 116 gehiago. Aldea handia da. Oso handia. Baina, oraindik, bi tanturen aldea, besterik ez. Orain honetan lortuko ote dute, hiru joketa goinik, lehen biziko aldiz, hiru tantoz aurreratzea. Eutxiko ote dio Rubenek. Eten aldiak agortu dituzte gorriek. Horrek ez du, esan nahi besterik izango estenik, hiru joketa goinik. Beloki lehertu nahi dute, baina eurek ere ez pentsa. Gasolina asko-askorik izango dutenik. Partida denentzat doa gorra. Ordu bete eta 11 minutu, 600 eta lauro gehita iru pilotaka da. Ibai Zabala duzu hor aldageletako batean, Asegartzen enpresako zuzendari teknikoarekin, Salvador Bergararekin hitz egiten. Ibon Arakistain, Asperen prentsa arduraduna. Jose Mari Urrutia eta Juanjo Gaston, Asperen Servizu medikuen burua eta erizaina. Bengoetxe sartu galdageleta eta eta oinaz falta zaigu bai. Gai altzen denboa pasatazerek. Bai, bi minutuak agortu dira. Baina aldageletara joateko baimena eskatu du Oñatzek eta aldageletarako joan etorri hauetan, ba, bi minutuko epe hori bete beharrik ez da izaten.
araudiak jartzen du bestelako arazorik baldin badu pilotariak eta arazo horrengatik epaileak aldageletarako baimenik ematen badio arazo hori konpontzeko behar duen denbora hartu ahal izango du pilotariak ez du besterik zehazten. Sakea. Ama sortzi eta amasei bihurria da. Eta Ruben ere ematerik ez du izan. Ezker horman ere irriste egin du. Oso gaizko zen. Eta albistea hause da. Lehenbiziko aldiz partida hasi denetik. Eta pentsa noiz hasi den. Seiak eta hogeita iru minutu ziren. Orain berriz zortziak hogeita iru minutu gutxi. Ordu eta laurden aurki. Ba, lehenbiziko aldiz oraintxe hiru tanturen aldea. Hogeita bitik zenbat eta urbilago, orduan eta gehiago balio du aldeak ere, baina hemen ez da oraindik ez zer erabaki. Hiru joren gantxoa. Sota manoa. Gainean. Eutxi Rubenek. Iritsi Eman dio galanta Ikeragarri Irujo Asko maten ari irujo Ikeragarri maten Agintzen Agintzen Bea nahusitzen Bea hausten Eta lan ikeragarri ken, eh Eta gaur botea jokatzen ari dalako partide Ondo jarri zaie guain biztik irabazi, eh Baina Erki nahi bidu! Zora garri irekin goinaz dengo etxeak Epen txanari ziren Eta zer egin duen Aparta oinak Eta tanto sorta Bikaina ikusten ari gara ba, Laburpen Ezain laburra ere, eh? Laburpen Onrau xamar bat egiteko modukoa Eta edo zein pilota eskolatan erakusteko modukoa zer nolako tanto sorta ikusten ari garen. Tanto landua gainera. Eta horri, goi maila horri, txapelketako partida baten garrantzia. Tentsioa eta emozioa erantzirik. Eta mukuru betetako pilotaka bat, pilotaleku batek ematen dion. Graziarekin ikuskizuna Benetan bikaina bihurtzen da. Orain gorriek aukeratu duten pilota urdinen lehenbizikoa. Zuen batxarra? Arritzeko, sartzea. Bai. Hori baino hobea zuen, txokoan ongi utzi du alere eta tanto. Eta tanto. Tantu bakar batera jarri dira berriz ere gorria. 18 eta 19. Aukerarik onenari pasatzen utzi dio. Eta gero hain ondo ez zuen horretan. Hor hiru jok ez diuken du. Alere hiru terditik. Erki utzi du eta Juanek lehenbiziko botean joarren erabaterik ez. Irujok bolea zerantzun, arro-arro indarsu, beloki. Goñi, geraman, larri, oinaz. Ederki irekitakoa, jaso Irujo, oinaz. Atzera. Txokoan berriz ere, baztertu eraman Irujo. Txota manozkoan, indarsu. Denentzat partida oso gogorra, eh? Oso. Intensidade ikeragarrekin jogatu dago, eta oso. Partida gogorra eta ona, txapelketakoa, serioa, desgastekoa.